Adi egon, zelaizer asko dagoenaz. Besterik gabe. Urretsua etortzeko gorria ikusi behar zuten askotan. Garai hartan, salaketa ugari jarri zituzten bidaiariek bidean jasandako lapurketak zirela eta. Lapurketak? Eta non lapurtzen zieten ba? Ba, bidean, urretsun adibidez, Ezkarrako mitate inguruan lapurreta ugari eman ziren. Bokote, etorri! Zen parea, karakola eta barea. Bokote, etorri hona! Hona etortzen! Nagusi, aixu! Eon. Zara! Arate txikilla, txikilla. Hor, patakon! Ikusiko dira! Artu, saber! Artu! Mira! Kontu! Frantses txiki! Gali, Frantses txiki maitia, zoni? Nagusi, azkar! Pierre, ekarri ardua. Bai, nagusi. Aguas? Patakon! Utiko! Gini! Ondo! Patakon! Ardua. Nauzi! Aguas? Zon! Ekona egiten du eta ez ekonari egon! Guazen ba! Lapurtu egin didate, lagundu mesedez! Baina zein zara zu? Begia nola nagoen! Lapurtu egin didate, erdi bilutsi nago! Leku bat ziren horretan! Baina guaritu! Ez duzu ikusten laguntza behar duena! Zuarpena behar irekitzera! Lasai Marichu, lasai! Guazen maitea! Kendu nirea da! Bambole
ikuskate, hau baizko jatorra, arikontrako. Bizarra ere kenduko bainute, iar, eta kendu. Ioi, karretara hori autobusera txirinto, aluma eta. Egiatungo, egiatungo! Oso gaizko diata! Egitan! Denek ies egin dute! Kusi atuzio bandaroroak! Amendate! Baldak izuten ora jundiran! Gure! Nora! Amet, baitu, endo! Os! Non bortatzen dira! Harri zuten hemen, harri zuten! Eskalgara jungo beha, bandero garazia! Han armatuko dituko denak! Oazen deskargara! Mila esker, hemen parte hartu duzuen guztioi. Txalo bero-beroa, buru handi hauek egin duzuen Mikel Ibazabal Kumuma tailerretari. Buru handiak eraman dituzten Mikel Antzia, Mikel Aranburu, Inigo Garralda, Pello Etxagi, Jon Maneta eta Jon Fernandez. Agraztietan ibili zaigun Ander Telejeta Atzuni. Musika sortzen, fikin dirien, nahi